Baserria, gure nortasunaren oinarria. Joan den asteko auzolan probako porrota oso gogorra izan zen Goyenetxeatarrentzat. Lana amaitu da! Berre indaren dukean! Negutegian proba galtzeak eragin zuen amorruak talde gorria zeharo desegitea ekarri zuen. Nik uste garik egin dola bikain, baina zuk ez. Auzolan proban garaipena lortu bazuten ere, Bengoetxeatarrek ez zuten posik egoteko arrazoirik. Amalurre eta Sabi dira. Barkatu. Ibairen urduritasuna taldearen aurka joan zen beste behin. Desafioan lehen aldiz bi taldeetako bikote banak hartu zuen parte. Eta gero eta indartsuagoak diren Amalur eta Sabiren aurka lehiatu ostean, Josek eta Iratxek kalera jaitsi behar izan zuten. Hau da, Baserria. Bizitzak aurrera jarraitzen du Baserrian. Bertan geratzen diren 3 bikoteak batera bizi dira orain. Ibaik eta Garik elkarrekin egoteko eta partekatzen duten guztia ezagutzeko tarte bat izan dute. Bitartean, euren kaletarrek baserritarron batek dituen betebehar guztiak ikasi dituzte. Hau, txikitxoa nire favoritoa da. Hori? Bai. Eta izena jarri jozu, o... Tiger, ze iruditzen zaizu, ondo? Tyler. Tiger. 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 Txerri bati. Bueno, gustatzen bat zaizu, hor gonpon. Nire txerriadek ez da neria. Tiger izango da. Tiger! Lehenengo gunean hiri ikusita, Bai. enduke pentsatuko hain ongi moldatuko zinela txerriekin eta baserriko lanekin. Ba, nik ez nuen pentsatu oso holan egingo nuela, baina konturatu naiz baserrian bizitzea ez dela hain gazki eta uste dut gauza onak dituela. Bai. Animaleekin egotea, nik uste dut gauza asko ikasi dudala. Ez dut etxera joan nahi. Ez? Ez. Eduk ez du Baserria utzi nahi. Eta bere bikotea den Ibaik ere ez. Bere familia eta bereziki bere beia den Txolin faltan botatzen dituela argi dago. No me jodas, tío. Baina bera ezin bada haien gana joan bisitan, haiek etorri beharko dute Baserrira Ibai bisitatzera. Txiki, zexau, txiki. Tira, txiki, ba. Tira, txiki, tira, ba. Niri aitzak opari zituzten behi bat, Txolin. Txolin. Bai, niretako da dana, osea... Eta nik hainbeste maite dut, dauketela tatu dauta, bere burua. Tira, txiki. Zer daukotzu, txiki, ba. Ba, txiki. Tira, ba. Ba. Hostia. Tira, txiki, ba. Gaitxo! Ondo? Ondo. Emozio asko, ez? Gurasoak eta etorri bai, animo zemuten. Oso importantia da niretako familia. Ondo? Ondo, bai. Zer nintxo? Zer nintxo naso banea? Egun asko dierako, ez da? Txeko gana da niretako intz. Terrore handien eta maite dut asko. Vale, sí, ya. Ya está.
¿Ves que tienes que...? Itu, ikusi, zelan dau, Ibai? Ondo. Ondo, ezta? Eta zeman ez du? Eta zelan dau, le moduan, ezta? Beti moduan da. Bai, jazta. Gustora, Gonza? Bai. Bai, jazta, hori importantien, azkenien. Momentu txarrak eta honak, baina... Jazta. Ondo, ez dela ondo. Geratu, honakin geratu eta jazta. Baina, bueno, errepikako nauke, Bai. Aitzegi landana itxi eta... Hori, bai, Deskansa, burua, bai. Ibaik beste behin oso mutil sentikorra dela erakutsi du. Senideen bizita auzolan probarako beharko duen indar puntu ekstra bat izan daiteke. Lanera! Cago en 10, pero atento, Erwin. Saiatu itxela, hostia! Baserrian geratzen diren 3 bikoteek auzolan proban ikusiko dute elkar. Proba galtzen duena zuzenean desafiora joango da. Egurra emateko ordua da. Talde gorria, talde urdina, ongi etorri auzolan proba honetara. Zure asko. Ja, dagoeneko aste asko daramatzazu hemen. Konturatu alzarete zenbat ikasi duzuen hemen baserrian. Ba hemen guztiaren beharra izango duzue. Ondo entzun. Gontzal eta Gari. Albo honetara. Honek zer esan nahi duen? Hemendik aurrera ez dago talderik. Ez zarete Goienetxeatarrak, ez da Bengoetxeatarrak ere. Zuek bikoteka arituko zarete. Bueno, probari hasiera eman aurretik, badakizue hemen asko dagoela jokoan, bikote guztientzat, 3 bikotarentzat, baina aurretik izandako desafioaren inguruan zerbait komentatu behar dugu. Amalur eta Xabi, indartuta zaudete? Xabi? Bai, asko. Hauek, ordea? Ibai? Zuek desafioa zer den ez dakizu eta, Edu, Ibai? Ez. Eta hori onerako edo txarrerako da, Ibai? Ba, nik uste desafiora dike bueltetan dien bikote danak fuerte torten diela, ez? Orduen guri igual hori falta sumatuko da, igual, gaur. Gari eta Gontzal, hain separatuta ikusita, oaindik ondo konpontzen zaete, ez da, Gontzal? Zuen artean ez dago problemarik edo arazorik edo? Batez. Batez. Eta palego ere barruan gordeko zenukete. Bazpa. Estratega hutsak dira hauek, Kontuz hauekin. Gauza bat esango dizuet, baserritar on batek badaki, negu gorriari aurre egiteko, beharrezkoa dela suaren beroa. Baina egurrik gabe ez dago zurik. Hau da, egurrik gabe akabo baserria. Gaurko proban ondo entzun, egur pilak egin beharko dituzue. Hasieran, bikoteka, zuen enbortzatiak, aizkoran arituko zareten tokiraino eramango dituzue, bai? Han enborrak dituzuela, aizkorarekin, neurri egokitan zatitu edo txikitu beharko dituzue. Eta egur pilak eraiki beharko dituzue. Ondo eraikita. Kontuan hartu, honetarako hau guztia egiteko 20 minutu izango dituzue. Baina zein da proba honen helburua? Ba, dorre egonkorrik altuena egitea da. Berriz diot, dorre egonkorrik altuena egitea da. Zuen esku dago. Horrela argi dago dana, ezta? Ba ez dut bukatu. Auzolan proba honetan galtzaile ateratzen den bikotea zuzenean joango da desafiora.
noren aurka egingo dute? Ba hori ere esango dizuet, gaur, auzolan proba honetan, zuek egiten duzuena, ondo aztertu ondoren, negutegian erabakiko dugu. Estrategiak finkatzeko minutu batzuk libre. Segi. Amabos minutu, 16 minutu goia zenien, hasiko gare torria itxen. Bale, zuko dakizu nola egiten den? Bai. Ez nik ez daukat, ez dakit. Zu lasai. Nik hartu dut gaur burua, bigaz, baserri txarra nahi naz, eta nik erun bitxu frakak hemen. Nik aizkorakin eta gero kolokatzen, perfecto geratuko da. Bakiteak zer egin behar duen, eta bea daki, nik zer egin behar duen. Beste bibikotek, igual, habilidade gehiokin ikuste ditugula egurren mozteak ondo bai, eta hoxe, pixkat igual inferioide bezala puntuei ikusten dugu. Baina, bueno, iruditzen zaigu dana pasaekela eta irabazteare badaukela, así que aurrera. Adi lehiakideok! 3, 2, 1, lanera! Jarri zutu. Adarra barik, Hasiko da, Xarik, bai. Guazan. Hau igual gehiagin. Fini, bale. Hola. Vale, ezin zan hori, me cago en Dios. Hostia! Eharra! Kola, estaban ahí. Dios! Seguid, va. Begiratu adarrak, Ondo gari, ben, animo, animo, animo. Edu, behitu adarrak, Ez eukitzeko korapilua. Adarrak, no. Hola, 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 hola. Latza, Malur, latza. Luza, luza, eta tapain. Hola. Gontzal, gai hemen. Hola, vete colocando. Gehiago karriko ditut, bazpa, Ez. Jun kolokatzen. Gehiago malurro. Eman, Vale, jarri, jun jartzen. eman jo vuelta. Apa, Xabi! Luza, luza inda! Vuelta, maia, vuelta. Vale. Hala, ya. Hola, hola, hola! Hola, luza, luza inda! Baina erdi. Etutzi,
Bete, jun... Betetzen. Junen borrak hemen kolokatzen. Nun? Niri. Vale. Hori. Hori. Hau. Bai. Eta ni jungo naiz. Mostek. Bai. Jarri. Hostia. Bale, Edu, bale, Bale. Bai. Laguntza behar duzu hor. Bai. Behitu zela bitzen gorrixak eta hola koloka. Nola koloko, Hola. Hola. Bale. Ibaiek ere ez daki pila egiten behar den bezala bazterretikan. Kasi berra dakute euro bilatzen. Ja bat, prest eruki behar zen nun. Vale. Hori ez. Txuzia eta. Ez. Oiek, gero oiek azken derako. Paperan nik uste aldatu dira, gari jasan du alderi fiziko gehiena, eta ni bere agindutara. Vale, zailo. Ibai, holan. Ez que garrantzitsua da, Ondo egitea. Aizkolari motxe, xabarrak ikuste jo nik hemen, hotz desente pasatuko duen egun. Bai, ikusten da ez dutela kostumbre handiik, baina bueno, halatu guzti saiatzen nahi die nahiko ongi. Ibai bera eurlertzen nahiko txukun ikusten dut, baina ikusten da pila nola egiten duen irauteko. Eta gari ere bai, franko ongi da eurlertzen. Laga! Jarri, jun berako jartzen. Tronko gehiago ekarriko ditut, bale? Ez! Ez que hau ez dakit nola egin behar den, Ibai. Maiu zu gogor. Saiatu itxela, hostia! Bale. Ifini dote du koloketan, baina esakon zera, gero urduritxunaz eta betikoa. Jarri eguran eri. Jarri eguran. Horreik. Venga. Xabi ondo aide baina, ostia hindukin, amalurrek ongi ordenatu nahi da. Aitzon ongi. Indeten estrategia hasiera batin Xabik ekartzeko zan egurra, baino gero konturatu naz, ni bakarrik ez nazela egurra txikitzeko gaita Xabiri laguntza eskatu diot eta oso ondo. Ajundana, lokoa. Hartu zuenak, ez gureak. Gurea, Ez, gurea, hori, Hartu. Seguro? Hartu. Huilo zer, Malur. Hartu, nitikus. Animatzea nahizu. Basegi buru gogor. Kauen 10, pero... Hostia. Atento erbil. Bai, nahi duzunik saiatzea. Ez. Kendo hemendik. Ema fuerte! Aitu garrazoia, hostia! Jone! Venga, hostia, va! Dios! Ez da... Venga, va! Base ona, Nik emango dizut, bale? Tori bai, lasai hartu arnaza. Venga, baina guro! Hostias! Joan kortasuna baita, Bai, zure nahiz bilatzen gehien bat. Bea, Xabila, hostia. Bai, Malur. Venga, Edu, va! Venga! Vamos, chaval! Venga! Gogoratu lehiakideok! Hemendik galtzaile aterako dena zuzenean desafiora joango da. Adi, lehiakideok, azken 2 minutuak. Pasa niri eta nik joango naiz jartzen. 2 minutuak. Bai, ez ukitu esan. Bai, va. Kontu ez, eman ostiko do eserri. Bai, iglasai, ni kanpun no. Adi lehiakideok, azken minutua! Poliki, hau
ez dago oso firme. Inor, poliki, hori da. Ez duke. Laga bertara. Bai. ¡10 segundos! Venga, saiatu. Lasai, Xabi, ez ikutxu. Ez. 5, 4, 3, 2, 1, lana amaitu da! Puta mierda, bi gure batik, Gari, oso ondo, Fin, paperak aldatu ditugu. Zafi alde fizikoa zu jantzu du. Oso ondo. Barkatu gaur nire errua izan da. Ez, lasai. Bai, no, nire errua izan da. Bueno, azkenengoak ez gara datu. Gura da, ¿Te imaginas? Esan jazu gutxi utzi eta jarriet, nire lau jarriet. Adi lehiakideok, bikote bakoitzetik ordezkari bana adituekin. Aurrera. Bueno, pila kaskarrak ikusten dugu men. Hau, ikasi gara dakuzue, negu pasatzeko egurro pilatzen eta izoni aterpin sortzen. Eta baina hemendik ditu 69 zentimetro dauzke dira. Baserritarrak zuek, nola egiten duzu ainarzio lana. Hola, ziar kapatzen mozu erdilin, bazterrin batu alderantziz. Eta pila, goi zaldizu buru eta sartzen. Hola. Ados, total ados. Nola da posible hori? Bertu niskina. Ados. Tiponta. Bai, bueno, guazen bestera. Guizardu bestea. Txukun hartu dauke azpikoa. Bai, txukun ere ez litzeko lartu bat. Ez. Hori baserritar batzuk eluteko lartuko. Ja. Hor bada gutxa. Gaion tomeka, bat eta 10 zentimetro. Bai. Eta hau, hola, hemendik ja erorien hori, kanpora, zintzilka, jauzezekin baudi ipun bat apilo duzi lurrera. Horre barruan behatzun. Ne? Bai. Bat eta 13. Bat eta 13 luzea. Dauka? Eta okere gaizkasi pila, baino bere basien barrenia. Hori minimo bauto, minimoa. Hoxe. Basien barrenien indutela. Gure erdi finalen ikusten dugu, azkenen proa gure izan da, osea, base altu nagukin dugu, baina izan daiki gero negutegin zeuze reprotxatzea eta guendikan desafioa jutea. Altueran, Xabi eta Malurrena 2 zentimetro luzeago da, baina torreta hola balin bada, eske jarri dute bat, okertuta. Xabik indun lana ikaragarria izan da aurreko probetan ere, eta gaur ere erakutsi nau, ikaragarria dela. Baserritar peto-petua izateko aukera guztiakin, zorionak, Xabi. Eskerrik asko. Auzoloan proba bukatu da. Eta gogoratzen duzuenez, hemendik desafiora zuzenean bikote bat joango da. Okerren, egin duena. Emaitzek argi utzi dute. Desafiora, joango den lehen bikotea Ibai eta Edu dira. Argi ikusten da, egin duzuen egur pilak, dituen ezaguarriak ikusita, erabaki argia da. Orain, zuekin desafioan nortzuk egongo diren erabaki behar da. Bai Patxik eta bai Kristinak neurketak egin dituzte, ohar batzuk esan dizkidate eta hoien arabera erabakia hartuko dugu. Hau da,
Laster jakingo dugu, Edu eta Ibairen kontra nortzuk joango diren desafiora. Eta hori guztia negutegian erabakiko da. Gero arte beraz. Ibai eta Edu bihar kalera. Kalera ez. Olako aktitudiaz, kalera fateko bitxar noia ontxe bertan. Osea, altza burua, hau da joku bat, galdu indo, zuk esaten dozu beti, ondo itxendo benien galtzen modu, ni gaur arro galduta. Gaizki findot eta jazta. Osea, nik olako aktitudateaz bitxar, zuk bitxar desafiora olako aktitudaaz faten basarei, klaru dago etxera joan bigarela. Osea, aldatu bezun gauza bakarra da txipa. Zuen arteko garaipena edo porrota 2 zentimetrotan neurtzen da. Ni azkenengo enborroi ikusiet, hola txapuzan modu. Baserrira etorri baldin bazea ikastea, zergatik ez hartu aizkora? Parekatuta dago hau. Lehen bikote finalista Amalur, Xabi, Gari eta Gontzal ez dakite oraindik auzolan proban nork irabazi duen. Negutegia inoiz baino erabakigarriagoa aurre ikusten da. Horretik ordea, baten batek barrua usteko beharra sentitu du. Baien eskotan gaude. Zoze esatekotan, zeba esango zen nuen ez zen dudela Mexiko desafio jutea? Hombre, gu, vamos, horreko saio guztietan gizton kaina eman gaituzte. Guri nahikoa. Bueno, azkenin, guri saio. Horrek ez dauk ezer ikusik. Kustioa da gaurko proba. Gaurko proba ikusita, baina Garrik egin duen kriston lana. Ze, gure mozen? Bai, jode. Ero niri kriston rabia eman hau, nola jarri ez dur hor kilikolo zaula hoi. Horitak nola malurrek azken finean, ez esango du, baina nik uste zoi zer kontutan hortuko dutela eta ez honek iago. Bueno, kustioa zen hartzen egiten zon base hartuna, ez? Gu 5 segundo faltatzen eta gu galtura salbo gara ganduken, eta horretik jarri, etoi. Ze problema? Are geha hitz egiten, ber nola ikusten dugun indako lana. Eta ni erran diote egin duen azkeneko mugimendu hori, Zer esan du, base ona, eta gero altura ez dik esan, ziarkarotzea, base ona, eta dio gora, ez? Bueno, negutegian hitz egin baina kontutan hartzeko gauza bat, eta... Bale. Eta ez otera kontutan hartzeko gauza karetar hartu dula iskora eta zuk ez duzu hartu? Horregatik gure estrategia izan du da, Gari mozten zuen, eta ni errazten nion lana. Nien hau ados. Gure estrategia izan da, zeneko 5 segundotan, irabaztea eta altura ematea. Gaua heldu da baserrira eta horrekin negutegia. Jakin dezagun zein den baserria saioko lehen bikote finalista. Lehiakideok, Gabon! Gabon. Ongi etorri negutegi honetara, ez da negutegi normala, berezia oso. Azken txampan gaude, eta zuentzako gauza garrantzitsuak hemen gaur erabakiko dira. Galtzaileak egon dira, proba honetan, hemen dauzkagu, Ibai eta Edu. Bueno, Ibai gogotsu, indarrez, Edu hor pixka galduta egon da. Bai. Baina Edu, zure zeregina zein zen? Nik tronkoak hartu ditut zeuden lekutik eta ekarri dizkiot Ibairi eta gero Ibairekin egon naiz laguntzen. Dios! Laguntzen edo stopatzen Ibai? Saiatu da laguntzen, baina ikusten da, ez daukenak ideia asko, hankaz hartzen da askotan, da, bueno. Baina baserritarra bikote honetan zein da? Ibai. Aleginak egiten dituzue. Hori ikusten dugu. Baina bururik gabe egiten direnean, txapuzan bukatzen dira. Edu, Ibai, zuek egindako dorrea edo egurpila 3 aldiz erori da. Bai.
Txapuza. Txapuza, bai. Gaizkitzen darien gauzak aitortzen bidea eta gu gaizkindu gaur eta jazta. Zuek galtzariak izan zarete, desafiora joango zareten lehen bikotea, Edu eta Ibai, eta badakizue gaur hemen erabaki behar duguna. Bi bikote hauen artean, desafiora nor joango den. Kezkak baldaude. Beti. Zegaitik? Inoiz ez gaudelako salbu eta lana oso parekauta izan delako. Horre manduzu, parekatuak, biak, dorreak. Baietz, Amalur? Bai. Oso, Xabi? Bai. Oso parekatua lana, Gontzal? Bai. Zuen arteko garaipena edo porrota 2 zentimetrotan neurtzen da. Bai, haiena zeukan 13 zentimetro eta gure 11. Baina, bueno, depende nondik hartzen duzun baita neurria. Zeren etxe baten teiatua, teiatutik neurtzen da, ez tximiniatik. Odo medikura zoazenean, burutik hartzen dizu neurria. Bai, baina hau ez da arkitektura ez medikuntza lehiaketa bat. Eta are gehiago esango dizut, nik emandako argibideetan eta arauak finkatu ditutanean, ez da bakarrik altuera kontuan hartu. Gogoratzen duzue? Ondo kolokatzea, ez? Ondo kolokatzea baino, ondo kolokatzea beharrezkoa zen egonkortasun ona izateko. Dorre, egonkorrik altuena egitea da, zuen esku dago. Eta hori hartu dugu kontuan, ere bai. Zuek nola ikusi duzu hauen dorrea? Gurearen oso antzekoa, osea... Bietako batek irabaziko du, argi dau, baina biak hor gaudela. Ni azkenengo enborroi ikusiet, hola txapuzan modun. Kriston, azkenen borroi jarrita hola bisera bat modun, kriston txapuzaz eta gaina, gu behintzat hasieratik amaiera egin dugu. Etzego ez da batean jauzi. Nik pentsatzen dit, hiru bikoten artean, bakarrik egon da kaletar bat, aizkora hartu duna. Eta zu baserrira etorri baldin bazea ikastea, zergatik ez hartu aizkora? Eta probatu. Oso erraza, gure estrategia zen, Garik aizkorakin ibiliko zala, eta ni behi laguntzen, eta lana errazten pixkat. Igual zuen indarra zen hori bera baita aizkorarekin ibiltzea, zeren zu ja lehertu zara, baina nik ondo ikusi naiz, basan dut, nik jarraituko dut aizkorarekin, zeren ondo ikusi naiz. Eta nik uste kriston egurra egin dudala eta egurra azkenean sobratu da. Bale, eta gure estrategia izan da, azkenean altura izateko goian txapela jartzea. Irabazlea zan, dorre altu nahi zona, berez. Listo. Eta egonkorrena. Bai. Parekatuta dago hau. Oso parekatuta. Guretzat ere ez da erraza izan, baina erabaki bat hartu dugu. Lehen bikote finalista Amalur eta Xabi dira. Zorionak, lehen finalistak zarete baserrian. Zorionak, bigote, fresko. Beraz, horrek esan nahi du. Gontzal eta Gari, zuek oraindik desafioa gainditu beharko duzue, Edu eta Ibairen kontra. Eseri hauen ondoa, mesedez. Zuen tokia da.
Hemen bakarrik, momentuz, finalistak izango dira eta lehen bikotea zuek zarete. Zorionak. Zorionak. Ez da erreza izan, baina ja dagoeneko bihar desafioan izango diren bi bikote badauzkagu. Gari eta Gontzal, azken erabaki hau hartzeko, esan dizuet, oso parekatua izan da. Kristina. Kontutan hartu ditunak, Claudio Kongi esan duen bezala die, azpitik hartu duzen oinarri hoi, sendo nazuk hartu duzelako, aurren esan duen bezala, eta gero alture, zuk zinuen altuna, eta oitxepik izan du die. Eta bereziki aipatu nahi du, Xabik indun lan zoragarri, hor ikusi delako garbi, baserrin etorri, eta gaina ikasi indula, aizkoan haitzen da beste hainbat gauzetan. Eskerrik asko. Zorionak. Eskerrik asko. Patxik ere gaur izandakoa ondo aztertu ondoren honako ondorio hauek atera ditu. Patxi? Guk garbi errandugu oinarria, hango, zer zagon azpikoaren barrenin behartzula, ez kanpoan, eta gero altura. Eta garbi ikusi dugu, hortan, utxen duzula alturen ez zagon hamniz, bai 2 zentimetro, baina behitik gora, asitzeko hortan, tripaia kanpora. Eroitzeko ezer ez zuen falta. Naiz, eke erori zioten berritik eta hobeki dute. Ez aitzakatu, ek bieldi zindutela. Gero azken fin batien bukaera hobi esan duelakoz. Vale. Gari eta Gontzal, Edu eta Ibai. Zuek etorkizun hurbilean daukazuen erronka handia da. Imaginatzen duzue, finala ia tzaparrekin ikutu eta alde egin behar baldin baduzue, Ibai. Ni hona etorri naz kanpuen gauza asko itxita, eta ni hona denporia pasetanen naz etorri. Osea, bixar da namungot, eta gorri bi etxera bidali eta bi urdinak final baten ikusi eskero, niretako oso gauza politxe izango zen. Zue kalera? Gorriak ikusiko ditugu, orduan. Gorriak ikusiko dituzue, baina horrek ezer esan nahi du, Gontzal? Esan nahi du, gu ere... Jasi kea preparatzen hau... Oso ziur gauz gure bikotekaz, eta oso ziur geneukan ja desafio goro bileta hor geneukala, eta partu eman gaituzue, eta ja hortan pentsauta eta preparauta. Nik ikusten dut bikote bilako lan onduan ikusita, nahiko parekatuta. Esate baterako Gari eta Ibai, gazteak biak. Bai. Esperientziadunak. Bai. Zeinek irabaziko du bihar? Bihotzak eta kemenak edo estrategiak? Estrategia. Ez dakit, askotan estrategia ondo planteauta eta ez botzazu maigainien arrautzak ifintzen, ez da hau ez belotzen, baina nik uste dut... Gu maigainean arrautzak bitan jarri ditugu. Eta bitan ondo atea da, eta bitan hemen gara hemen. Gura bak igu zer den hau pasatzea. Zuen zenbat? Gu ez gare fan baten, eta nik uste dut merezi izan dugu, nik argi izan dut beti, nik faiagoten nien merezi izan dutela argi edukidot. Eta nik galdu dauenien, inoiz ez topau eskusak, galdu dauelako zuek askotan indozuen gauza gaur moduan. Gu hasieratik egon geha beti hor. Hori da, guk egon gara hor. Hor. Ez eduki dugu zuen daukazuten suertea o Ángel de la Guarda. Bihar ikusiko da, nor da finalera? Igual alperrik ailegea, bihar ikusiko da, baina... Ibai, nik uste dut hemen egotiak, nik atzo nire buruakin autokritika bat inauen, eta esan hauen ez dutela sebe demostrau finaleko atietan egotiaeko, baina gero buruai bueltak emuten hasitza, hemen jente asko pasau da, eta nik uste dut finaleko atietan egotiagatik, zehose demostrau inbierritzen dutela, bestela enitzen egongo hemen. Erakusteko momentua desafioa izango da. Gari, Gontzal, Edu, Ibai, asko pentsatu, zuen indarrak behintzat zeintzu diren aztertu behar dituzue. Gogoratu behar dugu ja dagoeneko edizio honek, hau da baserriaren lehenengo edizio honek duen lehen bikote finalista badaukagula, aurpegia badaukatela, Ama Lur, Basarriko ama, Xabiren amatxu. Hori da. Momentu honetara arte helduta, zer sentitzen duzu, Xabi? Kriston postasune. Azken finen bik helburu honekin etorri ginen, finalea jauta irabaztekoa. Nik usten dut guain arteko lana ona izan dela, bion partetik.
esatezuna, ama bat ez dela izan danetzako abentura hontan, da inoiz baino gogo gehiokin finala jokau eta irazteko. Amalur, galdera bat egingo dizut, hauek parean dauzkazula. Zein nahi duzue, finalean. Beitu, esango izut, nire burua fuerte, osea, iruditzen zait Edu eta Xabi gurekin, bai, barkatu, urduri jo jarri eta galtzeko aukerak gehiago izango jutzela, eta nire burua erakusteko gehiago, niria eta Xabina, klaro, Gontzal eta Gari... Nahi dituzu? Ba, igual, bai. Aurrez aurre. Eskerrik asko, bilardako aukera erronka hartzeko. Ibai? Ba, argi dau. Argi dau, eurek, emandakoa edo behintzat Amalurrek eta nik uste dut, amatxuk esaten duena, dana ondo, ezta? Bai, ezta? Zuek ere itxaron beharko duzue, bihar desafion jakingo da, zein izango den Basarriak izango duen bigarren finalista. Zorteon, zorionak, eskerrik asko guztia. Bai. Beste kontrafinala. Nik ez. Gorrago? Ja, nik ibai, kontra. Segun baita. Pena maten hau baiak, tio. Baita ere ibaien kontra. No sé. Ino ego. Igual gaizki esan dut. Kia. Da. Gari oso pertsona ona pentseta jat, beregatik pena emongo zuztan, baina, bueno, Gontzalekin ez dut oso harreman honik, hainbat kausa batek, beti eskusabia ibili da galdu daubien bakoitzian, eta nik uste dut bastante prepotentia dela, eta etxera bidaltzen bod, posik bidalikot etxera. Oso triste izango zen, haiek sartzea finalean. Bai. Zer, ez dute deus egin. Jada ezagutu dugu finalean egongo den lehen bikotea. Ezin sinistu daude Xabi eta Amalur. Dagoeneko beste bi bikoteak biharko desafiora begira daude. Nik uste dut gaur negute gixen entzun dela, ez? Osea, bihotza eta bai, eta gaur esan dut zue, klaro, osea, geixo jozu, osea, esan zue paiak, ez? Bai. Osea, ni bakarrik ezin dut irabazi bizarko desafioa, da oso pareja potentia, eta biosuna da konfiantza gehiago zu, tio. Eskenean tokatu zaigu guri, hori egongo zen koska. Bai, ere bagenekien, Osa, ez zaigu gola berri bezala torri. Kriston arriskoa geneun eta tokatu zaigu. Bihar da nematera eta finalera gehiago. Lehenengo egunen bezala. Desafioa beti hor, 3 jun, 2 harrapatu eta 2 bueltatu. Ba, bihar berdina. Eta hori gainera, urduri samar jarriko dira, ikusiko zu. Haien artean, aztakerien bat egin dute. Azten bagara aurretikan haiek. Horretik hasi dugu gure jokuarekin. Eta ikusiko dugu. Gaurkua. Bai. Osea, jarri bigara begira Bixar, eta Bixar famigara desafiora finala begira, osea, finala. Osea, gure objetiboa izan bida finala. Hori da, finalera ailegatuko gara. Seguro. Ez dute merezi finalean egon, osea. Batez kebakoa. Bihar egun zoragarria izango da. Espero izatea. Lanera! Bitu. Nola doa, Ibai, ondo. Vamos a decidir eso, Egunon lehiakideok. Eta. Ongi etorri finalaren atariko desafio honetara. Zalantza izpirik gabe, hau, orain arteko buruz buruko garrantzitsuena izango baita,
Bera, jokoan dagoen guztiaren gatik. Bi bikote, biak oso ezberdinak, zarete, oso diferenteak. Eta begira non egiten duzuen topo. Azken aurreko deman. Mutilok, kontuak garbiak dira. Desafia hau irabazten duena zuzenean finalean sartuko da. Eta galtzen duenak kalera jaitsi beharko du. Gauza bat kontatuko dizuet. Baserritarron batek beti begi bat zerura begira ukitzen du. Zergatik? Eguraldiak asko baldintzatzen duelako baserritarraren eguneroko lana, eta zuek badakizue. Esate baterako, uda sasoian, baserritarrak belarra moztu eta bildu beharko du. Hodei ilunak edozein momentutan ager daitezkelako. Ganaduentzako janaria ondo gordeta uki behar du euria agertu aurretik. Ba, horrekin zerikusia duen proba prestatu dizuegu. Ondo entzun, lehiakideo. Bikote bakoitzak bi belar bola eraman beharko ditu zelai honetako punta batetik bestera. Helmugara heldu aurretik ikusiko duzue, guk prestatu dizuegun ibilbidean hainbat oztopo daudela, beraz, oztopo horiek gainditu behar izango dituzue. Erne, lehiakideo. Bi belar bola helmugaraino eramaten dituen lehen bikotea izango da desafio honetako irabazlea eta finalean parte hartuko duen bigarren bikotea. Proba hasi aurretik, minutu pare bat utziko dizue zuen artean hitz egiteko. Segi. Aprobetxau jau, fizikamente, auspua nik uste gari baino gehiago dauko dela bisok. Vale. Edu, animo, burua, osea, ez etxi, ez esan ezin dut, bai, beti aldozu. Bai, beti aldozu. Bultzatzen eta... Rampara heltzen gabitzenien, orduentxe bultzatu injar gehiago. Vale. Probau indarra behitu eskero bakarrik eurena da, baina bueno, guk indarra eta pazientzia demonstretan dugu guretako izango da. Venga, etope, bueltatu behar gara, finalera. Tope. Hor barrunda doztenak gehu ikusi barra ikuzte bueltatzen, eta hor ja impacto psikologikoa izango da. Gorri bat finalean egon behar dela. Hau niretzat aukera handia da, ziren eta orain arte ez gara desafio batean izan, hau da gure lehenaldia eta hau da gure momentua demostratzeko guk balio dugula eta guk finalean egon nahi garela eta egurre. Suerte bikote, Bai, berdin. Suerte ona. Honenak irabaz desala, la hostia. Bitzat parekatu dagoa da. Sufridu da. Irabazten dagoenak, espero gutxigatik irabazti. Tala izango da. Bai, espero dut justo hori zerortzea, Pasabidean, bat eskina batetik eta besti. Vale. Eta batera. Emateko unea iritsi da. Adi lehiakideok! 3, 2, 1, lanera! Bitu. Nola doa, ondo. Hor. Venga, bultza. Ondo. Poliki. Bultzar. Zaki bera! Erortzen ari da, Venga. Ondo, bultzatu. Oia kanpundia. Va. Ondo, Ondo, va. Va. Venga, va. Hori. Empur. No, vuelta. Tira tu horrik. Tira. Egin bultza. Tira hortik. Tira. Vamos a decidir eso, Venga.
Hori da, Edu! Segi, bai lagundu hemen bezede. Ez! Baba! Bai! Apa gazte! Ega! Jari zuzen, Garik oso argi ikusi du. Aurrera ez, atzeaka bota bola. Orduan, behaiek istu india. Eta guzti egin dugu, hola. Behaiek ireki eta gu hola. Ugop, eta bultza. Venga! Ero, pare. Bultza betzatu. Eman. Venga, ba, orain. Venga, hermano! ¡Bulka! Sartu bizkarra! Venga! Maiozu, Ibai! Aindarra! No pare. Ez gehatu! Maiozu, Ibai! Gol! Gol! Venga! Bultzor! Bizkarrekin dolozeekin, bultza! Venga, sartu azpitiko ji! Venga! Ez galditu! Venga! Bai! Ire bai, ez estilo karra, lauek! Ello! Bai, eman! Beste belar bolaren mila. Hijo putak! Me cago en Dios! Vale, burua. Bultza. Hostia! Sai. Aurreratu egin da, no? Bai, venga, eman! Vale, ongi finkatuan. Bai, bultza, ez hortikan. Ibai! Eginda, beste belar bolaren mila. Venga, Ibai! Atxetikan biok. Venga! Venga, zuzendu bizka, zuzendu! Venga, Edu lotu! Venga! Horri, zuzendu, bideratu! Eutxi, Ibai! Gari bultzatu! Txoi! Zer nahi duzu? Zuzentzea? Ondo doa. Zai garki! Indarrake, bat, Venga! Hemen ez beratxa. Hor rungi duzua. Hor nivelatu bat. Hoi nivelatu biholdutik. Venga, altxandik eta nivelatu, hola! Eutxi hor nivelatu, venga! Unara nivelatu! Deskansu hemen, eta ultsatu. Deskanso, ez! Sei! Finala, zela jokun, sei! Deskanso, utzi! Eutxi, oidek! Eutxi! Vale, segi! Jo, deskantzatuko zue! Maiozu, Ibai! Venga, sei! Vuelta al revés, Lino besala. Empuja para allá. Allá. Empuja para atrás. Nivelau. Erditik anjun. Ahí. Eman. Bultza! Keri. Bai. Venga! Txaropena. Eman. Venga, Gari! Zumarante. Segi, mendik. Sartu bizkarra, sartu!
Bultzatu! Edu! Entzun! Bultzatu hortzik. Mendik. Ez begiratu hostia! Ez! Ema! Sprint! Venga, venga! Bultza! Bultza! Gora, hori da. Ze pasatzen den, jarra bukatzen egin zer da, venga! Bultza! Hortasuna non dago? Bultza! Bultza! Azko azpitik gotxi, gaitik aizaten bukatzen. Venga, bikote! Venga! Último sprint, venga! Hartu azpitik gotxi! Hartu azpitik azpitik! Aztarretik egaiztu! Bultza bat duztena, Bai! Ez duzik egaizten aztarretik? Venga! Bultza araño! Bultza araño, bultza! Bultza! Venga! Bultza erdik! Bultza! Atzaparrekin bazterretik hartuta, venga, volta! Venga! Bultza! Venga! Bat! Bi! Bultza! Hostia! Lana amaitu da! Desafioa irabazi! Eta finalera doan bikotea! Gadi eta Gontzal! Mal gesto me ha parecido. Me la ibas a dejar tú detrás. Yo tenía que buscar la otra calle y luego sí o sí. Has hecho juego limpio y tú has sido el que no lo ha hecho. Dios. ¡Hostia! Joseba, bai. Esto se merece. Joku garbisa esan dut, ez duzu egin. Teknika. Osa, estrategia, bai. Estrategia. Tamale. Gero gure zikikeixak esaten beti. Ba, zikin jolaztotxo eta gaur zuen. Kirala bizi zen gaur. Bai. Puta, jame darrat. Goa, bisok? Ondo egin. Bai, ondo. Zaiatu gara. Puta. Bai, ondo! Joku da me cago en Dios, txikin gehitetan da zuei goi. Bitxo basari, Bai, alperri garitzea. Lehen da biziki izan zana, ezke atzefein zein barkun. Lan arraztu, gaur ez. Esan duzu joku garbisa eta ez duzu errespetau. Eta joku garbia. Esan dugu, esan duzu. Gure atxetikan. Vale. Mukin bana duzu kritikak igualak eta berotxera. Ez. Jak, ez talde hartu eta kitxo. Eta bolardiak jarri. Eske hor egon da gauza gaina, Gogatzen mazak, diferentzia izan da lehenengo kurban. Hor izan da diferentzia. Nego saiatu gara, egon gara hor bultzatzen. Saiatu ez. Ia egurra eman la hostia. La hostia, digame, Dios. Honaino heldu gare. Eta bueno, etxera goiaz eta... Ba, jazta. Gehiago itxia guztako jakon, baina bestieku baino argixo jokau dago. Eta zikina.
Lehiakideok, finalaren atariko proba dela argi gelditu da, denak indarrez ustu zaretelako. Tentsioa nabaria izan da, proban bertan, baina gauza bat esango dizuet, orain tentsio handia nabaritzen dut. Ibai, zer gertatu da, helmugara heldu zaretenean lehenengo bolarekin? Bueno, nik probasi baino aurretik esan dugu itxiko agoela lekue beste bolak sartzeko. Baietz esan daue. Eurekin, adostu duzu hori? Lehenengo bola pasatzean, beste bola bat sartzeko lekue itxiko zela. Eta, bueno, ikusi da, ez? Faltsua dana, faltsua dela. Nortzu dira faltsuak? Gontzal eta Gari nik uste dut ez dauela bete euren hitza. Nik uste ez dela hola. Bai, hori hitz egin dugu. Bai, hitz egin dugu, bigarren bueltarako usteko lekua bola pasatzeko. Haiek etorri dira gure atxetikan, ni pentsatzen nuen, etorriko girela gu hemendikan eta haiek beste albotikan, eta ikusi banean, haiek zetozela gure atxetikan, guiak endu diegula gainera lokatz guztia gure bolan, ba esan dut, ostras, ez dut ni bultzatuko gure bola 2 metro gehiago, haiek bultzatzeko lehenengo bueltan 2 metro gutxigo. que hori ez da izan trampa, hori izan da estrategia eta logika, logika. Ez dut ni mugituko bola 2 metro gehiago, haiek mugitzeko 2 metro gutxigo, ez haiek mugitzea bola gu bezala, distantzia berbera. Nik esan beharreko esan dut, gero guri programazioan ziar guk irabazten gauenean gure joku zikina aipatzi zauen, eta gaur ikusia programako zikinen hasiok izan zen. Deus ez dugu apatugu joku zikina, apatugu gure erroreak. Egutegi dan eta esatezamen joku zikina praktiketan gagoela, Gontzal, no me jodas, no me jodas, Jakin bizu irabazten eta galtzen, bale? Eta gaur aurre finala zan, itxo. Zer da amorru ematen dizuna, Ibai? Pertsona ez izatea, hitza ez betetzia. Baserritar batek hitza bete itxen dau normalien, eta gaur ez dago bete. Gari, baserritar zara? Bai, eta ez nago erabat adoz. Hitza bete duzula uste duzu? Bai, leku hautsi dugu pasatzeko. Edu? Nik uste dut bola justo hor zegoen, baina haiek ailegatu dira lehenengo, bola hor utzi dute eta... Ez que logikoa da, bestela guk bola, gure bola, mugitu behar genuen 2 metro gehiago, ez, zetako. Eta geho, programatzear, irabazten zuen lehena. Soberena, lehen aietzen zana, irabazten zuen, kitxo. Ibai, euren postuan egon izan bazina gauza bera egingo zenuken? Enaz ikusi situazioan, baina nik uste dute lehiakideak izan baino lehen hau pertsona garela. Final batentzat txartela bat eskuratu behar nun, bai ala bai. Ibai, zer pasatzen da? Zer daukazu barruan? Amorrua? Bota? Justu. Amorrua, programa guztizan zier pintatu zuen gure taldia, talde zikin amoruen. Eta ez esan ez, neguteki danetan guk irabazi dugunien, zuk gure joku zikina ipatu duzu, behin eta berriz. Eta gaur esaten duzu, ez duzula jokatu zuk zikin. Admitiru eta esan zikin jokatu duzula, Gontzal. Ez haizu, Xabi antzara sartu zanien, zuen antzarretan esan sartu, eta sartu zan, eta ja trabaitzen sartu zan, da hori nik esan nun... Nik zurekin, Gari, nik badaki zu pertsona hona zarela, Gari. Nik esan nun Xabirena, esan nun... Nik Gontzal faltsu bat ikusten dut. Ja bete gutxian ezagutu nagoen pertsona bat, eta gaina beste ekipokoa izan da, esaten du nitaz, posa jola. Gontzal. Igual ni Gari baino estratagoa izango naiz. Baina ez da, animo zure estrategia. Nire burua argi daukat, eta nik ez naiz, ez du pena mezi oin berotasuna egin, tirakaztea, ni bakit galtzen, bakit irabazten. Galtzen ez dakitzu? Bai. Ez, demostra duzu negute gizetan ez ez? Gizale gezartu ditugu, eta kontuan eduki, Garitani, hasiera-hasieratik egon gala desafio da juteko. Beti, bat aukeratua, baina azkenin ez, geho. Ez da izango zure pertsonalitate horregatik fansariela askotan duelotara. Bueno, azken finean, esan dizu. Gontzal, ez da gure diskutiru zurekin bestela gaizko. Bueno, ez ofizia, hoen bukatu denik. Ni musean trebeaz naiz, Gari bai. Zetako sartzen dozu musa, me kaguen dios, hau ben gabitzen hemen jolasten ez musien. Hau da, proba bat, eta zuk, memuten duzten amorruak kritiketia, bestatzen zikin geixia zuzarenien programa honetako pertsonaik zikin. Vale.
gure taldean hasieratik demonstratu duela, hitza beteten duela, pertsona garela, eta, bueno, ikusi da, klaru gaurko proban, zein dan programa honetako txerrixenak zeintzu dien, pena muten duz garigatik, baina bestiak erakutsi dauzera. Hemen galtzaile batzuk eta irabazle batzuk daude. Izugarrizko garrantzia duen momentu bat bizitzen ari gara momentu honetan, baina batez be, Gari eta Gontzalentzat. Nik joan aurretik, gauzak horrela egonda, ez dakit zuek zuen bikotekideak edo arerioak izan direnak agurtu nahi dituzuen joan aurretik. Bai, Gari eta Gontzal. Bueno, Edu, zorionak. Eskerrik asko. Zorita, Gari. Beno ba, Gari eta Gontzal, baserrira itzul zaitezkete eta finalean sartzen zarete. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ni ana etortzeko esan nun, edozein gauza egiteko kapaza nintzela, programa hori irabazteko. Eta Garik adibidez musean oso trebea da. Eta ni ez dakit jokatzen, baina belarria baitut. Bueno, zer gertatzen da musean, zeriak sartzen diala, ez? Zer da momentu honetan sentitzen duzu nahi bai? Amorroa eta pena. Ondo goiezen. Eta, bueno, zikin keixa horregatik, ezin izan dut tope, bukaeran lehiatu. Dena den hemen erakutsi duzuena, biek, erakutsi duzuen, eta guretzat oso importantea dena, zuen garapena izugarria izan dela. Oso ezberdinak zineten, ezberdinak zarete, baina elkarrekin oso ondo moldatu zarete. Gaurko desafioan hori erakutsi duzue. Benetan, bai, horrekin gelditu. Badakit momentu latza dela hau. Eta hori irenstea zaila izango dela. Baina pentsa dezazu, zu gainera, zure baserritartasuna zalantzan jarri zenean, mina hartu zenun. Bai. Hori pentsat kendu aldezu. Bai, nik usto gaur demostratu dela. Baserritarra eta pertsona nazela, ez? Gaur edun lana ikaragarri izen da. Eta bera, dena baita. Oso pozik indoenakin gaur. Demostratu izana. Jokatu dugu bukara arte. Ez du amore neuraku baino bastante horrela fatiarren. Eta hori, ez? Gustora bizitzako esperientziaz. Uste dute Euskal Herriak ikusiko hauela, ez? Zein dan zikina hemen eta zein ez. Zein dan pertsona eta zein ez dan pertsona. Eta gustora. Zure lanarekin arro zaude. Bueno, proba batzutan nire lanakin nabarro, baina abentura guztian ziarra rodan hau, zelan portaduna zen bai nire bikoteaz eta bai bi taldeko gentziakin, errespetuz beti. Erakutsi guztien gauza bat hori izan da, ez? Errespetu eukitxia eta hitza betetzia. Eta jazta, oso posi noi etxera. Eta hori ikusiko jut, nire beixak eta nire baserritartasuna horrera eruen got. Eskerrik asko, Ibai. Edu, zer eramaten duzu esperientzia honetatik? Nik pentsatzen dut denak ez direla frogak hauek garrantzitsuak dira, baina nik hemen baserrian uste dut euskara lantzeko aukera eduki dudala. Egonaz behiekin, ardiekin, antzarekin, nik uste dut asko ikasi dudala, hau esperientzia izugarria niretzako izan da. Asko gustatu zait hemen egotea, Ibairekin esperientzia hau konpartitzea. Eta, onaino iritsi gara, pena ematen zait zeren eta azkenean gelditu gara justo hor finalean atean. Baina nik, uste dut hau oso ona izan dela niretzako eta Ibai ezagutzea asko gustatu egin zait. Lagunak ere uste dut eramango dudala etxera eta horrezekin geratzen naiz. Nik uste dut oso ondo pasatu dudala hemen eta asko ikasi dudala. Lehenengo egunean zuk esan zenuen erronka pertsonal hori euskararena. Bai. Aizu Edu, harrituta utzi gaituzu. Asko kostatzen zait, Bai, baina konturatu zara zenolako hobekuntza izan duzun horretan ere bai. Hiruron izenean hitz egiten ari naiz eta zera esan nahi dizuet. Eskerrik asko. Dena eman duzuelako.
Ibai eta Edu. Kalera jaitsi beharko duzue. Ondo izan? Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko. Haupa. Haupa. Nik uste duten plan, bikote polita egiten dugula. Honaino heldu gare, eta bueno, etxera goiaz, eta jazta. Edu, kamuflauta horre, ez zinata guzti, kamuflauta. Nik uste dut kriston esperientzia etxera eramaten dudala, lagunak ere hemen egin ditut. Eta baserri buruz asko ikasi dut, eta hori niretzat bihotzean betiko eramango dut. Hola, Nando. Ondo. Sexy nago, Ibai. Niretako Edu bihurtu da pertsona kompetitibo bat, irabaztia gure dauen pertsona bat, borrokatzen dakien pertsona bat, bizitzan momentu latza pasautako pertsona bat, bihotzoneko pertsona bat. Zu baita, Ibai eta Eduren agurrarekin batera baserriak bere maizter berezienetako batzuk galdu ditu. Biak mundu zeharo desberdinetatik etorri ziren eta bertara itzuliko dira orain. Baina gure oroitzapenean adiskidetasun historio ahaztezina utzi dute.